A ver, ba, errotarero tengen dut ni gogoratzen ez nire, nire nebak, nebeak. Eroaten eban errotara gaubean. Egon zan sasoi bat, guardia zibili kendu egitotzien. Zorroak ez ezkero, kendu zorroa arunegaz. Errotean non? Lekuen orko Usansoloko barriadatxu baten, Araixe joaten ginen. Han egiten eban gondon nebat joaten ziren. Eta gero lemoara begogoratzen joaten zirela. Horreztak ite itxibaurien hori edo hori ezteko targi.